marro alakoan. Txibiton? Balagitxe ikusi duan oantxe super bateko lehiotik. Hor kanpoan zer dagoen. Churros Arturo para el que caga duro. Bai, ze, txurrorik nahi? Baitanik ere. Ba, txurroak jan alitxateko. Ze behar den balagitxue? Dirua. Bota, Xosek. Bota. Honekin ez da txurorik ere usten. Babolio, zerbait pentsatu behar asauk. Zerbait esmatu behar asauk, txirriton. Zer? Noi? Ja, zerbait. Txirri. Txirri dira eskatu, hori xurrutxadu, horrek ez dik, eskerrak ez dizik ematen. Txibiton hau, bultek egina dago, Txi. Ripatik egina dago, ba. Nork izan duen? Txe, dotorian nago? Eta, txe, honekin zer? Txiribito noski, alkate uniformea. Bai, superbateko alkate jarriko nauk. Eta kajako diruak atzerako izkiat. Hoi, modan xok. Beiz? Zer? Entenitzen diat. Txirriri, eskonduko naizela, sinistaraziko zioguk. Eta eskonduko naizen aitzakiarekin, taka, diruak atzerako izkiat. Ara xo basok. Ez zaukeat, Andre Gairik, nobiarik ez zaukeat. Txe. Lortuko idak? Orduan, nobiarik lortu behar baidak, izan dadila ederra, dotorrea, garaia eta luzea. Bai, aberatxa. Eta txokolatea gustatzen zaiona. Korri. Hau da maukaixu, eskonduko naiz, diruak ateko ditut, eta gainera, txiribitonik lortuko it Andre Gai ederra. Mirri! Baina, zer dala eta honelako dotorezia, motel? Badakik ni edozein gauza jantzita, ba, moñon hauk. Motel, baina izugarri dotoreago, hau elegantzia. Eta zergatik hori? Txirri, sorpresa bat zaukia diretzak. Sorpresa bat aldu niretzak, ze sorpresa? Diruak behar dizkiat. Hori ez da sorpresa, Mirri, hori eguneroko gauza da. Baina, honetan desberdina duk. Diruak behar dizkiat, eskondo egin naizelako. Eskondo egin behar duela? Bai. Baina egundoko notizia duk, hori, Mirri? Mirri eskondu! Hau notizia eta... Norekin? Ba... Txokolatea gustatu behintzat bai. Ni txirri naiz. Eta nortzarazu? Nola duzu izena? Izena du, txiribibine du izena. Txiribibine, ze nolako izen polita. Baina, bera jakingo du bere izena esaten, noski? Frantzesa duk. Frantzesa alda txiribibine? Bai, frantzesa. Nik ere apur bat hitz egiten dut, frantzesez. Mademoiselle Txiribibine, je suis vraiment ravi de vous connaître. Alors, vous êtes la nouvelle fiancée à Mirri. Konfiantza gutxiago nire nobiarekin, Frantzesa duk, baina ez dik frantzesa zitzei. Mirri, nola daiteke bera frantzesa izan eta frantzesa zitzei? Ez zakia, tekstia berarekin inoiz zitzei. Takau. Mirri, baina hau lertuko duenik ez... Zer dio Txiribibine? Ba, dio, eskontzeko behar ditugun diruak, ea noiz emango dizkiguan. Diruak. Diruak? Bai noski. Ez dizkizuen nik eskontzeko diruak emango, bai noski. Baina, lehen da bizi, Mirri eta Txiribibine, jartzaitezte bata bestearen ondoan. Mirri eta Txiribibine, elkar maite duten gazteen artean, diruak ez, baizik eta maitasunak du garrantzirik handiena. Esaidazue, Txiribibine, maite alduzu Mirri?
Maite du. Konfiantza gutxiago, Eta ik, Mirri, maite alduk txiribibine? Tira, baietz esan beharko beste akabatuko, no? Eta orduan, zeren zain zaudete bada, elkarri, musu, gozo, bero eta borobil bat emateko? Arazo basa, oke? Nik etzakia frantzesez musurik ematen. Baina musuak berdinak dira hizkuntza guztietan. Ara, nik erakutsiko dizuet. Begira, Mirri eta txiribibine. Honela egin beharra dago. Zuek ere, zuek lagun guztiok lagundu, begira. Musua lehen da bizi, luze eta borobil jarri beharra dago. Honela, ea denok. Orain elkarri begire jozue, begiratu elkarri, eta musuak luze eta borobil dituzuela, elkartu musuak bata besteak, ja? Tira! Nik lagunduko dizuet, ba! Ze uste zenuten Mirri eta txiribiton, enitzela zuen amarruaz konturatu, ala? Ze uste zenuten eri arpa joko zenidatela, ala? Mirri eta txiribiton gezurra dirudi, beti zuen ekintza guztia zertarako izango dira eta neri dirua kentzeko. Ez duzue beste zertan pentsatzen baizik eta litxarreriatan. Txurroak erosteko ituan, diruak. Ta txurroak ez alde dira bar litxarreriak, Mirri, hori oso gogorra da. Ez duzue beste zertan pentsatzen. Txurroak eta litxarreriak eta txurroak. Zuen gogoak ez du beste zer mundu honetan. Beste zerbait bai, Bai, zer? Kanta eta dantza egitea esaten, guri isugarri uste segu kantan eta dantzan egitea. Hori egia da, Mirri. Mirri eta txiribitoni oso gogoko zaie kantuan eta dantzan egitea. Eta espezial egiten diago baina, espezial. Eta zuek guztioi ere gogoko zaizkizue kantuak, ez da? Ba gauza bat egingo dugu. Gure Mirri horren nobioa frantsesaz denez, kantu hau kantatuko dugu. Paristik natorren artista bat naiz ni. Ese kanta polita! Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. danborra nik jotzen dut. Prom, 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 prom. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. biolina nik jotzen dut. Paristik natorren artista bat naiz ni. Paristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, Baita guk ere. turuta nik jotzen dut.